ongi etorriak, nire izena Aitziber da. Datorren orduan elkarrekin egongo gara Iruñeko jauregiak ikusten, Navarralderen sinposiaren inguruan. Galdegarik edo izan ez bero, lasai galdetu. Saiatuko naiz, badakit hemen euskara ikasten ari zaretela batzuk, orduan, saiatuko naiz pixkat bisitan moldatzen, zuen, mailara. Dena den hori, zalantzarik edo izan ez bero, lasai galdetu azurik gabe. Norbaitek Iruñari buruz, jauregiari buruz, zehazki esperto da, edalako zerbait, gaineratu nahi bat dut arazorik gabe, nahi duzutena, ez egon hor lotxati eta parte hartu bisita, bai? Denako. Hasiko gara, kondestarle jauregia ikusten, horretuko gara ara, eta bertan egin dugu sarrerat ikusiko dugu, Iruñeko jauregirik, baliteke garrantzitsua, bai? So long silent movies, the quiet dances on the screen. Eta konkistaren ondoren etxe hau egingo dugu. Zer egingo dugu, Jaratakaleko lau etxe erosi eta berea zabaldu. Kasu honetan, gaur egun ezagutzen dugun kondistaren jauregioaren estruktura gutxi gora bera. Bera izenean, 20 urte pasata, etxe egin zuenetik 20 urte pasata, egingo duena da bere leposuaren etxea erosi, kasu honetan frantxezen etxea erosi eta bere solaiura bat. Horregatik dugun gaur egun ezagutzen dugun Kriston jauregia. Izan da jauregioaren historia, bere bidea zelagian izenean esan motek, bere alaba Briandak, alaba burukearen senarekin ezkondu zen. Orduan, handik aurrera alaba burukearen etxera, pasatu zen ari uneskoetara pasatu zen jauregiaren jabetza, eta beretze garrapen arte izan zen. 1996an, jauregioaren abolizioa eman zen, lege baten bitartez, jabetza hori galdu zuten arrakoek, eta handik aurrera, historia nahiko kuriosia izan. Juan de Seminario erosi zuen etxea, bera bat aldatu zuen, eta berak patentak hemen jartzea bera bat izan. Ez dakitu norbaitek ezagutu duen hemen Almacenes Pamplona, adibidez, ikusten baiet, bai ez duguna Almacenes Pamplona, Kasagorri, Polidorrioles erosi, hemen etzera bat mendeko itxura eratu zen jandeneak horretan, patio gora ikusten dugun patiora bat esartu zen, dendak hemen barnean jarri ziren, eta frantxesen etxean, amabi etxe gizitzen daiko eskoten txiki, orduan, beriztu, gaiteko kilo komertziala malbari jauregiari gaitzen hori patxuko, palazia, gero ja, handik aurrela ja txik edatu zen jauregia, kabinila gara urtean, eta gaur egun zerigosa dugun euskatzen bezala, estruktura bat eskuratu duten, kasu horretan errezazeneko gara inkorporatua eskuratu duten, zera bat aurretu horretan zeudenez, aldaban kantuta, eta horietatik zortzi eskalak dira eskuratu dituzte, eskuratu dute ere solairu nagusia, solairu nagusia eta bizi zen basera batean familia, eta ipagarria da lortutela eta modernean sarreran ez dakit ikusi dizuten ez dela eguzko baina dagoen originala eta beste zure ikutan ere ese bai originala lortza ere
baita ere, lehenengo solairuko hormetan, nola margoak egizitu zen Espainia, gaur egun ere, usteko gero dagoela. Sarasateren museoan margoiek dauden, baina itxita dagoenez, bueno, ez dira, jakin dezazuten beste batean, etortzeko aukera baita izan. Eta zalitegia bezala funtzionatzen zuen patio. Frantxez egon patio edo zen da, eta gaur egun saltan ateratzen nola Bellezegi esplaza bat dagoen eta nola baratz komunitari bat jarri dute, markoa ere jauregi honela izango dut. Beraz, 19. mendera arte, jauregirik garrantzitsuena izan zen hau. Gero ja 18. mendean, Gendulain kontearen jauregia ere berarekin, hor borrokan jarriko zen aberren zen garrantzitsuena dira artean, baina aspaldi behintzat titulu gisa, kuriosidadez, ikinean, olako kolumna izan beharrean, miradore bat jarri zuen, egurrezko miradorea. Zakit hori ditzen zareten nola zira batean, txaflan egiten zuen jauregia eta miradore bat zeukan, baina hori 19. mendeko invento kutsa izan zen, pastillu bat, eta gero ja hori errabilitazio egin zutenean, berreskuratu zuten jauregiaren hasierako itxura. Jakiteko ere nola zer dagoen konpondu edo berrigindu eta zer den originala, aurreko partean ikusten duen nola harria eta porlameta erabiltzen, baina ezeko partetik harria konserbatzen da, oza jarautetik joan da, ez dekorra mizaiteke. Eta hori da jakiteko zein parteak diren originalak eta zeintzuk ez. Horregatik erabili dute porlameta harria eta beste kasuetan harria mantendu dute. Jarraituko dugu jauregi bakarra da, hemen dugun jauregi bakarra. Peninsulako lekuan non dauden tximiko kontuak hainbeste detailekin. Espainia eta Europa mailan. Europa mailan oso esanguratsua da hemen dugun artxiboa. Badakit beste jauregi bat dagoela Zaldiz hirian, eta basatzen garela ni eta herria eroko jauregia, betikoa, ez dakit zer, 1973koa, del 63 exactamente, zalantzarik ez egoteko, eta kasu honetan, justo hemen hortzauden tokian hor jarrita zegoen, eta ez da berez erdiadoko jauregia, baizik eta hori berri dute, eta listo, oso berriña, historizista, baina ez da erdiadoko jauregia. Konserbatzen dugun bakarra, hau da. Eta zer da, estatu mailako auzitegirik zaharrenak, ekonomikoki diot, kasu honetan gure Tribunal de Cuentas, eta gaur egun zutik dirauena, eta mantentzen den erakundea. Zer ekarri zen? Nork eta Carlos Bigarrenak ekarri zen hona, 1971 urtean. 14. mendea oso zaila izan zen Nafarroaren erresmarako. Kasu honetan, gerran zeudelako, bai Aragoiko koroarekin, Frantziarekin, Ingalaterrarekin, Gaztelarekin, mundu guztiarekin. Eta orduan, gasto asko zeukaten gerran, eta dirua kontrolatzeko, nola baiteko erakunde independiente bat behar zuten, eta berak ezagutu zen olako esantzeko Frantzian, eta ona ekarri zen. Hasiera batean, Navarreria kalean jarri zuen kontuen kamara, baina eraikina erori zen. Nora mugitu? Eta Sanzerriongo Elizaren atzera mugitu zuten, kale honetara mugitu zuten, baina berriro erori zen eraikina, gafe totala. Azkenean, erregearen dorrera mugitu zuten, hemen erregeek zeukaten bere jauregia hor, San Pedro jauregian, gaur egun artxiboa dena, baina beste dorre bat ere bazuten propio, eta kasu honetan erregearen dorrea gaur egun San Francisco eskola dena, eta bertara mugitu zuten kontuen ganbera. Zer gertatu zen bitartean, 1524an, Espainiako Carlos Lehenengoak jauregi bat erosi zuela bertara behin betirako mugitzeko. Zein eta Pedro de Berriotazu jaunaren jauregia kasu honetan. 13. mendeko jauregia eta bertara mugitu zen gure kontuen ganbera. Zer gertatu zen tartean, 1512 urtea, hau da, Frankistaren urtean, eta Gaztelauna heldu zenean, bereiek ez zuten olako erakunde independiente bat izan nahi, kontrolik izan nahi, eta saiatu zuten era guztietan kamara nolabait desagertarazten, ez? Ez zuten lortu 1856 urtera arte. Zer gertatu zen bertan? Maiorazgoan desagerpena, Mendizabalen desagerpena, eta errege lege baten bidez
lortu zuten azkenean gure kamara ixtea. Eraikina erabat utxik geratu zen, eta bitartean beste gauza batzuk hemen jaio ziren. Besteak beste, Comisión de los Monumentos Históricos y Artísticos de Navarra, hau da, geroago Bianako printzea erakunde izango zena, geroago Nafarroako museoa izango zena. Beraiek hemen joan zirenean euskaltegi bat jaio zen hemen, bakarrik urte batez egon zen, 1951an, kurioso, hori bai. Eta hurrengo urtean Nafarroako Unibertsitatea hasi zen hemen klaseak ematen. Zuzenbidea, medikuntza eta kazetaritza. Kazetaritzako ikasleek hemen bere irrati saioa zeukaten ere, Radio Reketen ematen zituzten saio horiek, Kamara de Komutos izena zeukan saioak, eta nor emantzan hemen bere lehenengo irrati saioa, Iñaki Gabilondo. Nahiko kurioso, Radio Reketen Iñaki Gabilondo izatea, baina, bera hemen hasi zen kazetaritza ikasten, eta hemen emantzuen bere lehenengo irrati saioa. Ja 1980ko hamarkadan, ja demokrazia garaian, parlamentuak erabaki zuen berriro kamara berreskuratzea, eta lortu zuen hasierako eraikina ere berreskuratzea, eta handik aurrera hementxe dugu gure kamara. Hasiera batean, erregearen afera kontrolatzen zituzten, batez ere monetak ere originalak ziren, pisua, kalitatea eta bar, hemen zaldunek ere bere kargoak sinatzen zituzten, eta gaur egun zer egiten dute, gutxi gora bera gauza bera, diru publikoa kontrolatu, nolabaiteko finantzen kontrola independientea eraman, eta nik uste dut estatu mailan horrelako erakunde, nik uste dut bakarra dela, ez dagoela beste erkidego batean olako zerbait, nik ekonomikoki deia hundirik ez dut, ekonomista ez naiz, baina nik uste dut hori, gauza kuriosoa dela. Jakin dezazuten ere, txamponen kolekzioanen konserbatzen dela, beraz, hori, lehen esan duguna, artxibo mailan nahiko esanguratsua dela, Europa mailan diote hau dela, artxiboetarik igual garrantzitsuenetariko bat, txamponen asuntoaren nahiko kuriosoa da, prentsa zeukaten hasiera batean, baina gaur egun Nafarroako museora eraman dute, eta bertan ere monetak dituzua ikusteko. Nafarroako moneta santxetea zen, etzen oso kalitate honekoa, etzen oso ona, trukeak eta egiteko, baina, aspaldi, 19. mendera egon ziren moneta propioa egiten, eta ja Nafarroa erreinu, kategoria hori galdu zuenean, eta ja provintzia izan zenean, moneta propioa egiteko aukera galdu zuen. Dena den, etzen diru etxe bakarra, irian zer beste diru etxe batzuk egon ziren, baina, kurioso ez, bere kontra. Arkitekturari dagokionez, Erdi Aroko arkitektura soila nahiko anizko eraikina da, oso soila, oso simplea ere bainoen lanetik, eta batez dena konzentratzen da hor sarreran. Bi platabanda ikusten ditugu, arku puntadunak dena, eta barrura sartuko bagina, ikusiko gonduko nola kanala mantentzen duen, puntadan ere, eta guztamen atzeko partean norategia. Jauregia antolatzen duen norategia, aztenetik ospiralera irekita, goitez, osea, nahi zuten beste egunen batean, barrukazak eta lan ikusia bazorik gabe, ikusiko duzu nola bi atal originalak diren, eta azkeneko atzekoa, badago bat adribuzkoa, erabat berregina, eta azkenekoa, bertan duzue Zangotzako San Nikolas Elizako atea jarrita, erromaniko estilokoa, putzu bat dago, eta gero hilobi gotiko bat ere, nik uste dut, museokoak, hemen joan dizirenean, hau eta kasetan sartzen, ala utziko dugu hor jarri, talako zerbait, baina, hasi sin mas, ez da hori, ganberakoa, baizik eta Zangotzakoa, eta nahiko kurioso. Dorre moduan dugu ere sarrera jarrita, beste lehiotxo horiekin nola erdi puntuak diren, erromaniko estilokoak, erdian baduzue mainel bat, zilindrikoa oso simplea ere, ordan hori apaindura gutxi kasu honetan, eta atal original gutxi kanpokaldea, eta barruan bakarrik hori kanoi ganga hori sartzerakoan ikusten duguna, eta lorategiaren estruktura besterik ez. Gainotzekoa, hori berregin da, teknikoak bertan orainik ere larra egiten dutela. Ordan, hori, Erdi Aroa hemen utziko dugu, pasatuko gara kasu honetan 18. mendea ezagutzera, eta Gendulain kontearen jauregira gehiago gara, bai? So long silent movies, the quiet dances on the screen. Bai, sartuko gara ja 18. mendean, mende honetan, Iruñak ezagutuko du bere urrezko alboa, gaur egun ikusten dugun ia guztian 18. mendekoa da. Erdi Aroko hirigintza mantenduko dugu, baina 18. mendean kontzeptu berri bat agertuko da hemen hirian, eta kasu honetan bizkaiaren ongizatea izango da. Ilustrazio garaian gaude, argien mendean gaude, beraz, sektora pertsonetan pentsatzen, eta kasu honetan Erdi Aroko etxe horiek,
nolabait mantenduko ditugu, lehioak jarriko ditugu garai horretan, eta miradoreak helduko dira hirira. Normalean mantenduko dugu hori erdiaroko struktura, etxeen struktura, batez ere Estaketa kalean, Aurreia kaleetan eta oraindik mantentzen ditugu, hau da, fatxadan oso estuak dira, eta barrukadera oso zabalak, horredoren luzeekin eta atzeko partean patio eta erdiaroko struktura dira bai. 19. mendean zen gehiago zoratuko dute zerua, orduan helduko dira adokinak ona, Iruñera, jarriko dute ere argindar publikoa, helduko dira zenbakiak portaletara, kaleen izenak ere aldatuko dira, eta kasu honetan, 19. mendean ezkotuko dugun proiekturik garrantzitsuena uraren ekarrera izango da. Honekin lotuta, noaingo akueduktua izango da. Egingo dute, ura, irira ekartzeko, eta gorteko margolariak Luis Pareti Alcázarraik egingo ditu konstituri izango. Kasu honetan, horietako bat dugu hemen, Neptuno aurraren iturria dugu hemen, jatza konkretu honetan, eta goiko partean ikusten duzuten nola Neptuno dagoen bertan, kasu honetan urarekin lotu behar dugu. Eta garai horretan, mendean, mitologia klasiko asko erabiltzen zuten eraikinak, iturriak eta apaintzeko, eta horregatik dugu kasu honetan hemen Neptuno. Izakin bat den, edo arraiz bat besterik ez den, eta bere iturtzarekin horro goian jarretak, Alcázar Paret iturri honetan. Plaza del Consejo gaude, bakizute zergatik den izena, ideiarik ez, por el Consejo, no? Bai hori da, enezegoen auzitegia, 1530 urtean plaza izten, auzitegia zegoen, eta auzitegia kasu honetan, eta horregatik ditzen da plaza gola. Bueno, kasu honetan, jauregirik ez ezagunen ikusiko dugu Juan Navarro Tarfaiaren jauregia. Gaurreki batudan noiz bai jauregioaren egurrean, dagoen ikustera. Jauregiaren historia, ez da, bakizuten orden Juan Navarro Tarfaia, ez noiz etorri ondan sufitzera, baizik eta ikastera. Ateneo. Bueno, kasu honetan Juan Navarro Tarfaia ez zen noblea, baizik eta el pequeño Nicolás del siglo XVIII. Familia eta amairurterekin Ameriketara joan zen, dirutza egitera, Nueva Granadan egon zen, dirutza lortzeko. Non zegoen Nueva Granada? Nueva Granada da gaur egongo Colombia, bai, eta Brasilko parte bat ere. Orduan oso handia zen. Oso handia zen, bai. Oso zabala. Bai, nahiko zabala, bai. Hori da, bertan egon zen eta Ameriketan moratikera. Orduan hori dirutza egin, sozialki ere oso nekusia zegoen, eta hemen primera bueltatu zen. Esan beharko dugu, hori mekotzen dara bendea, indianoak, ez dakit esan duen lehen ondoan, hemen Iruña, Ameriketara joan, dirutza egin, bueltatu, eta hori etxe nagusi hauek eraiki. Esan beharra dugu ere, beti jauregi bezala ezagutzen ditugula, baina ez direla jauregia. Jauregia bakarrik Palacio Real, Herri Jauregia edo el Episcopal, gainitzekoak casa principal de mayorazgo de la familia ez dakizein. Osa, que berez, etxe baina, oso konposo geratzen da jauregia esatea, eta kasu honetan gure pequeño Nicolasa ona bueltatu zen, eta kasu honetan Zapateria kalean zuen bere etxea. Honetan, eslaba familiaren ondoak, mitro gutxi ditugu, hani hor, lo grande, bertan ningun etxea, eta hemen, hori, bertxe egin zen. Horretzeko jauregia ere erosi zuen, eta gainera, gorteetan ere eserliko nintzen, eta sartuko asko, diputazioa, noblentzara, orduan, baina bera jarraitu zuen erreker, eta azkenean, hori, eserlekoa gortetan, lortu zuen, beraz, hori, trepa hutsa, zerramendeko trepa hutsa, eta noble bezala, bizi izan zen, bere bizitza osoa. Zenean, bere arrebak jaso zuen esutan bere jauregia, eta eskuz eskuzioa zen familiaren artean. 1913 urte hartan, jauregi Zaharren elkarteak erosi zuen jauregi hau, eta La Voz de Navarra agunkariaren egoitza jarretzen zuen. Jarretatzen da, 36 urtea zen dela, helduko dela, eta kasu honetan, Falangearen kuartela bilduko dela, eta Areba Espainiaren egoitzate. Osa, nahiko kuriosa, alde batetik bestera joango gara. Gerra pasatan, monjak etorriko dira, marianisten kongregazio bat egongo da bertan, eta gaur egun, penio beran egoitza da, beraz, hori, benetan historian zehar, bai hasierako jabea nahiko kuriosoa, eta gero, ondoren etorri denare, nahiko kuriosoa.
defentzeko jauregik duguenean, B mailako nobeziak ere bere etxeak egiten zituen, kasu honetan etxe duzue hori Quiroga familiaren jauregia. So alarmed, burning slowly, smelling sweat and kerosene. Salbuespena, lehen esan dugu hori jauregiak normalean 3 kaleetan jartzen zirela, batez ere Orekari Nagusia, Zapateria kalean eta Nabarria kalean, eta mentxe dugu salbuespena. Batzuk eta goienetxetarrak dugu hemen jarrita bere jauregiarekin, eta nortzu dira hauek. Goienetxe hor bastanen pila ezta. Zein hauek konkretuki, no bastan, Madrilen, ezaguna? Bai. Boletín oficial del Estado ezaguna? Bai. Egina. Hori da, hau bai. Joan da, Madrilgo kortetara lan egitea. Kasu honetan, Pedro Fermín de Goienetxe izan zen gaztelo egin zuena, edo jauregi hau egin zuena, 19. mendean. Bera, Nafarroako postaren arduraduna zen, baina Madrilgo gortetara joan zen, polbora eta tabakoaren aferetan negozietan lan egitera. Madrilgo gorteetan oso ikusia zegoen, postuna zeukan ere, bertan gortean, baina berak hemen egin zuen, Iruñan egin zuen bere etxe nagusia, bere Casa Principal de Mayorazgo, hau bai dela Mayorazgo duen etxe bat. Bera intzenean, alabak hartu zuen jauregia eta familiaren eskutan egon zen, 19. mendera arte, bertan Ribet familiak erosi zuen gaur ikusten duen jauregia eta haien eskutua jarri zuen. Fatxada ez da hau, baizik eta Estafeta kalera ematen duen atea, zakit nola igual pasat ikusita txaklazo jartzen duen hor goiko partean, txaklazo etorri zen asko zuzberanduago, baina hasiera batean Ribet familiaren eskutua jarri zuen. Dena den, Goienetxe familiaren estruktura hori bai mantendu dela, izenaren mantendu da, ze gaur egun Goienetxerik barruan ez dut ez dagoela. Goiko partean dugu la kaixa, lehenengo solairuan dugu Corte Inglés, informatika arloa, eta gainontzeko solairuan etxebizitzarrutak dira, Goienetxeak hemen ja deus. Arkitektura aldetik ikusi duguna, ez Navarrota Jaiaren jauregian ikusi duguna, beko partea, basamendua, harriz edo arlandu zegina, nola silar erregular horiek erabiltzen diren, eta soletan alde honetan argoak erabili dituzte, baina berez atea dagoen tokian, basamendu liso edo sinplea da, beti goiko solairuak adrein gonez egiten dira, eta hemen kuriosoa dena eskaileraren linterna begiatutik agertzen dela. Justu erdiko partean, kasu honetan, eskailera erdian dago, eta jauregia eskaileraren inguruan antolatzen dela, eta hori eskailera argiztatzeko, goiko partean hori mantentzen dela. Eta kuriosoa da, hori nola Goienetxe horiek kriston fama ere lortu zutela, baina hori jauregia mantentzeko arazoak izan zituzten, eta azkenean saldu zuten, Ribet familia horretara, eta gero nola heldu diren Corte Inglesa, La Caixa, ez dakit, batean igual McDonald's baino, horako zerbaiten dukoen ara, ez dakit Euskal hor daki, horrego hori, erabilera horiek nola aldatzen joan diren, hori, historian zehar. Esan dakoa, besterik gabe. Orain, mugituko gara berriro. And all the actors on the stage are rolling cigarettes and whispering so low. Arkitekturara gotatuko gara berriro, jauregi honekin, eta Marqués de Rozales jondo, eta hau. Zautu zuen? Gaur bai. Hasiera batean, honen jabea Luis de Gendika, Mendieta, Bilbotarra izan zen. Peruran joan zen, eta berri ordea laguntzen zenan, Peru, eta berri duzen dira gotatu. Irundar batekin ezkondu zen, Maria Ignacia de Aldunate, zelako izena, garrikoak, ezkondu, eta kasu honetan jauregia egin zuten. Familiaren artean ere pasatu zen jauregia, kasu honetan bere semeak hartu zuen ereitzia bezala, semea hitzerakoan, semea lari gabe izenez, bere lehengusuak hartu zuen, eta kasu honetan Fernando Daoiz de Gendika izan zen, eta hau izango zen Marqués de Rozales tituloa lortu zuen. Horregatik ezagutuko da, jauregi hau, Marqués de Rozales jauregi bezala. Kasu horretan, hemen ez dugu adremenik, saldiuskana dugu arkitektura aldetik, bai erretaula gisa antolatuta dagoela, hiru gorputzetan banatuta, gorputz oso klasikoa kasu honetan bere zutabeekin, atea, handu dugu, ate originala,
Gernika margotu dute bertan, baina, bueno, lehen mantentzen zen. Eta kuriositate bezala, duela gutxi arte, Amona Bizkinan dagoen horren horretan, San Joseren imagina bat zegoen. Nik uste du ja duela urte batzuk galdu zera, nik ez dut ezagutu, baina badatik bertan egon zela hori San Jose imagina bat. Eta goiko partean, 19. mendean, moldura hautsi zuten, eta hoi Gernika familia horren ezkutua jarri zuten baina. 19. mendekoa ez da Luis hasierako jabearen ezkutua, baizik eta Fernando de Hoi Gernikaren ezkutua. Barrukaldean nahiko kontserbatua dago, ere eskailera feria du barruan. Ez dakit barruan dauden, sartzeko aukera izango dugu edo ez, baina bueno, jakin ezazuten, hori barruan ere eskailera feriala mantentzen dela, gelak nolabait ere mantendu direla, ze pentso bezala ere erabili zen, etxebizitzari izan zen, baina bueno, gero ja gutxi geratu zen, eta udala da eraikin honen jabea, batez ere ez botatzeko, nola katalogatu dago eta hori, normalen udalak errespetu dira kasu hauetan, eta bueno, bere zabetzako da. Ikustu zuten horrein ere, biga horiek, obrezko biga horiek, garaikoak direla, mantentzen diren. Ez dakit hori, zerbait norgotu duten, zerbait barrutik ere aldatu den, edo ez, edo gutxi gora da mantentzen den, baina badakit hori eskailerak eta biztuz eta hori, 18. mendekoa dela, eta mantentzen dela. Kaso honetan, hori, jauregi ponposo bat izatetik, Gasteiz izatera, hau da gure ibilbide historian, kuriosoa, eta hori, esan dugu, hemen utziko dugu bisita, ez dakit joan aurretik zalantzarik edo duzuen, venga, animo,